Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, pantailan ikusten zuen bezala, kanper eta autokarabanetan bidaiatzeko app-en inguruan hitz egingo dugu, bale? Gaur egun, nahiko modan dago, kanper bat izatea edo autokaraban bat izatea eta hauekin, astebururo, edo toki ezberdinak bisitartzera joatea, bale? Gero bertan, tokiak ezagutza besterik gabe, edo kirola egitea, edo zer gauza egiteko, bale? Bideatzeko beste modu bat dela esan dezakegu. Gaur nolabait bidai hauek egiteko dauzkagun aplikazio batzen inguruan hitz egingo dugu. Beti bezala zalantzari baukazue, komentarioan tal daukazu idazteko, izan behin begiratzen jango naiz, eta zuen zalantza horiek argitzen saiatuko naiz. Naturaz inguratutako kanpaldi etierek eta bilbide luzez gozatzeko garaia da. Autokarabana edo kanper furgoneten bidez, paisaia zoragarriez gozatzen dugu, baina mendian bai kostaldean. Martxan jarri horretik, ibilbidea ondo planifikatzea eta kanpinari aparkatzeko tokiei, gasolindegiei eta zerbitzugunei eta barri buruzko informazioa bilatzea gomendatzen dugu. Pixkat zentuzko gozadia, bale? Jende asko ez zaio gustatzen nolabait bidaiak aldez aurretik planifikatzea, ez zaio gustatzen, bale? Baina kasu honetan derrigorrezkoa ez bada ere, gomendagarria bada, bale? Azkenean, geroz eta jende gehiago nolabait bidaiatzen du modu honetan, bale, autokarabanan, karabana edo kanper batean, eta hauentzako dauden zerbitzuak, parkinak eta abar, ez dira era berean handitzen edo kopuru berean handitzen, bale, beraz, dauzkagun zerbitzuak zentzu horretan mugatuak izaten dira, eta aldez aurretik on pixkat bada ere planifikatzea, komenigarria da, hasiera batean egiteko genuen asmoa, bertan bera gehatzen baldin dira nolabait planifikazioiek, bigarrengo plan B bat izatea, ondo egoten da, bale? Eta horretarako gaur ikusiko ditugun aplikazioiek nahiko gomendagarriak dira. Aplikazioak kanpatzean bidaiatzeko aplikazioen zerrenda honek lagunduko dizu zure ibilbidea antolatzen eta oporretako gonaldi honenak aukeratzen. Bale? Gauai igarotzeko leku seguruak eta legalak aurkitzeko aplikazioak. Bale? Ikusiko ditugu. Gero, GPS nabigazio aplikazioak ere ikusiko ditugu. Ibilbideak planifikatzeko aplikazioak. Bale? GPS-ak eta planifikatzeko aplikazioak azkenean kasunetan gauza bera dira, bale? Eta gasolina zerbitzu guneetako aplikazioak ere. Lehenengo puntu horrekin hasiko gera, gau igarotzeko leku seguruak eta legalak aurkitzeko aplikazioak. Hau ere, planifikatzea komendagarria da, zeren, toki guztietan ezin dira autokarabanak aparkatu eta gutxiago oraindik bertan lo egin. Beraz, bisitatu behar dugun gune horien informazioa begiratu beharra daukagu bertara joan aurretik. Kasu askotan, beste herrialde batzutan, arauak desberdinak izan daitezke eta arau horiek ezagutzea komenigarria da, gero isunak eta ez jasotzeko, bale? Eta batez ere, lehenengo gauza edo gauza garrantzitsuena errespetua, bale? Edozein toki bisitatzen dugunean errespetua jaso nahi baldin badugu, guk ere, bidaiariak bezala ere, errespetua besteenganako errespetu izan barra daukagu, bale? Tokiak garbi mantendu, hau da zaborrik ez bota toki hauetan, bale? Zaborra gorde eta behar den tokian utziko genuke zabor hori, bale? Eta zerbitzuak behar bezala erabili, bale? Ez gauzak apurtu eta, zentzuzko gauzak, bale?
Aseguretan eta legaletan gau igarotzeko lekuak. Horretarako, vale, ba, erabilizak egun aplikazio bat, Park Fortnite aplikazioa da, vale? Azken datu base handi bada, jendeak ba, bere tokiak ere jartitzazke, ba, bueno, pixkat komunidade bat dela esan dezakegu, vale? Beiratoki edo parkin seguruak agertuko dira bertan, bale? Bisitatzeko tokiak, zerbitzuak non dauden, bale? Bueno, zerbitzuak esaten dudanean, ba, autokarabanak edo karabanak edo kanperren baldin bagoaz, ba, hauekin nolabait behar ditugun zerbitzuak, zerbitzu espezifikoak, bale? Non dauzkagun ikus ditzakegu. Gero kokapena mapan, bale? Oda, guk non gauden eta zerbitzuak mapa batean non dauden ikusteko aukera izango dugu, bale? Beraz, ba, toki hauetara iristeko nolabait bide bat bilatu ezakegu, bale? Toki ezberdinen argazki batzuk ere izango ditugu, tokia nolako den ikusteko, bale? Edo zerbitzuak nolakoak diren ikusteko. Eta ba, aplikazioan agertuko duen mapa Google Mapseko nolabait mapak izango dira kasu honetan. Bale, beraz, ezagunak izango dira mapa hauek, eta mapa hauen gainean agertuko dira aldez aurretik aipatu dizuedan gauza guztiak, bale? Zerbitzuak, bisitatzeko tokiak, parkinak, toki seguruak, bale? Guzti hauek. Ikono ezberdinekin adierazita egongo dira mapa hauetan, bale? Eta ikonoaren arabera, ba, jakin dezakegu zer adierazten diguten puntu horrekin, bale? Argazkian ikus dezakezue, bi argazkietan, ba, ezkerraldekoa nola, ba, ikono urdin bat, ikono berde bat, bale? Ba, bueno, horrelako ikonoak izango ditugu, marrazki ezberdinekin, kolore ezberdinekin kasu batzuetan ere bai, eta horrekin nolabait desberdinduko dira zerbitzu ezberdinak, bale? Edo ezaugarri ezberdinak kasu honetan. Eta aplikazio hau ere bai, ba, bueno, doako bertsio bat daukagu eta ordaintzeko bertsio bat. Doako bertsioa, ba, bueno, pixkat basikoa da, oda mapa izango dugu, ikono ezberdinekin, bale? Baina, bueno, ba, kasu askotan ezingo ditugu gure tokiak bertan utzi, ezingo ditugu beste filtro batzuk aplikatu, ba, gauzak erresago bilatzeko, ba, bueno, azkenean, aukera guztiak nahi baldin ditugu, ba, bueno, ordaintzeko bertsioa daukagu, bale? Hemen okerrez banago urtean 10 euro edo horrelako zehose ordaintzen da, okerrez banago, bale? Hilero 2 euro horregaz, bale? Azkenean suskripzioko modu bat edo daukate, kasu honetan. Bale, beste aplikazio bat, aurrekoaren oso antzekoa, Caramaps aplikazioa da. Bale, kasu honetan ere bai, ba, bueno, Android eta iOS sistemetan daukagu aplikazio hau, 1.000 leku baino gehiago, bale, aurrekoan bezala, kanpinak, aparkelekuak, zerbitzuguneak, turismo bulegoak, bale, horrelako gauzak beti ba, mapan agertuko dira. Frantzian, Espainian, Italian, Alemania eta gero ba, Estatu Batuak eta Kanadako mapetan nolabait oinarrituta egongo da, bale? Bueno, azkenean mapa mundu osoko mapa daukagu, bale? Baina ba, gero kanpinak, aparkeleko horrelako nolabait zerbitzuak ba, herrialde guztietan ez daude, bale? Begiratzen baldin badu ez dira egongo, beraz bakarrik herrialde batzuetan egongo dira. Aurreko aplikazioarekin ere antzeko zer gertatzen da, azkenean segun eta zenbat jendek erabiltzen duen aplikazioa eta abar, ba, bueno, hasiera batean behintzat, ba, aplikazioak ba, poliki nolabait informazioa pilatzen doaz, eta ba, oraingoz kasu honetan aplikazio, ba, Frantzia, Espainia, Italia eta Alemania daukate, bale? Beren nolabait informazioa nahiko osatuta, eta gero ba, Estatu Batuak eta Kanada. Vale? Suposatzen du denborarekin ba, Europako beste herrialdeen informazio ere pilatzen joango direla eta bertan aplikazioan sartzen joango direla. Vale? Baina oraingoz ba, ez da horrela.
Aurreko aplikazioen ez dut aipatu, baina Fortnite aplikazioen ere, gehien bat Europako herrialdeko informazio izango dugu, bale? Beraz, beste herrialde ezberdin batzuk bisitatu nahi baldin baitugu, beste aplikazio ezberdin batzuk bilatu beharko ditugu. Badakizue, merkatuan gaur egun aplikazio asko daudela, guk bakarrik gutxi batzuk aipatzen ditugu, eta kasu askotan, segun eta zertarako herrialde batzutan aplikazio batzuk erabiltzen dira, beste herrialde batzutan beste batzuk, bale? Kasu honetan, hori Europa mailan edo bidaiatzeko, bi hauek nahiko aukera onak dira, baina Europatik kanpo bidaiatzeko, kasu honetan, Caramaps estatu batut eta Kanadan bidaiatzeko, badoka informazioa, baina beste herrialde batzutan bidaiatzeko ez, bale? Edo oso gutxi. Beraz, gauzoiek ere kontuan izan behar dira. Eta hauetako herrialdeak ez baldin badira, beste aplikazioak bilatu beharko dugu erabiltzeko. Kasu honetan ere, GeoChat autokarabanako bidaiarientzako sare sozial berria nolabait horrekin konektatuta dago, bale? Ezagutzen baldin baduzue, horrekin nolabait lotura txiki badauka. Oraingoz zalantzarik ez daukazuenez, aurrera jarraituko dut. Aseguretan eta legalean gaua igarotzeko lekuak, lehen hau ere aipatu dizuet, gaua igarotzeko tokiak bilatzeko gomendioak, iruzkinak eta baloreziak kontsultatu, homologazioak eta tokiko araudiak egiaztatzen ditu, garbiketak eta sanamendu zerbitzuak, segurtasuna eta lasaitasuna, eta aztertu aukera alternatiboak, Beti bigarrengo plan bat, planifikazio bat egin eta bigarrengo plan bat izan, bazpare planifikazio horrek faiatzen baldin badu, beste bigarrengo plan hori nolabait izango genuke, Eta, hori, arauak ondo begiratu, ea gure karabana bertako araudiak errespetatzen dituen edo ez, adibidez, sukaldatzeko erabiltzen dugun aparatua, gas erabiltzen baldin herrialde horietan gasa nola eskuratu ezakegun, horrelako gauzoak kontuan izan behar dira bidaiatu aurretik, arazoak izan aurretik begiratu behar dira. Prebentzia, gauza garrantzitsua da kasu honetan. Gero hori, zerbitzuak, toki guztietan ez dauzkagu zerbitzu berdinak, toki batzutan bakarrik ura izango dugu, beste toki batzutan ura eta nolabait komuneko ur zikin horiek botatzeko aukerari izango dugu, baina toki guztietan aukera hori ez daukagu, beraz, horrelako gauzak errespetatu, mesedez, eta hori bidaiatu horretik gauzak planifikatzea komeni da, ez da derrigorrezkoa, baina bai komeni, gero arazorik ez izateko. Ze azkenean, komuneko ur grisak eta ur zikin horiek, azkenean beti topera alimazkazu, erabili ezin dezunean, nolabait komunik izango ez bazenu bezala geratzen zara, ze azkenean hori ezin da edo non bota, Beraz, zentzuz kokatu mesedez. Gaur egun batez ere Espainia mailan, Google Maps asko erabiltzen da, eta ez dago gaizki, ondo dago, baina, kasu hauetarako, beste aplikazio batzuk agian gomendagarriagoak dira, Horien artean, badaukagu Silikeko mapak, aplikazioa, eta kasu honetan badago aukera kamioientzat, autokarabanentzat, karabanentzat adierazten baldin badiegu, nolabait hauentzako bide egokia gomendatzen dugu. Azkenean Google Mapsen ez dago aukera hori, Google Mapsen eskaintzen digun aukera izaten da trenez autobusez edo bideatzen baldin badugu, hau da transporte publikoa, beste aukera oinez, bizikletaz, eta behikulo, transporte pribatua deitzen diotena, Karo, transporte pribatua izan daiteke kotxe bat, autokarabana bat, kamioia kasu batzutan ere bai, baina, klaro, segun eta
ze transporte den, limitazioak dauzkagu, bale? Beraz, Google Maps zentzu horretan limitazioek ez ditu kontuan izaten. Aplikazio honek, bai, bale? Guk adierazten dugu ze transporte mota erabiliko dugun, eta horren arabera, berak nolabait bidea gomendatzen dugu, bale? Bidearen gomendiak egingo dizkegu. Kasu honetan ere, konexiorik gabeko mapak erabilitzazkegu, horrelako aplikazioetan gertatzen den bezala beti, mapak aldez aurretik deskargatu egin barra dauzkagu, bale? Gero internetik ez daukagunean, mapak normal erabiltzeko, hori bai, GPS-ko funtzio hori aktibatuta izan beharko genuke, behar bezala GPS-ko funtzio horiek nolabait behar bezala funtzionatzeko, bale? Kasu honetan ere, trafiko alertak izango eskainiko dizkigu, abiadura radarrak ere bai, bale? Eta, autokarabanen kasuan, funtzio espezifikoak izango ditu horietarako, bale? Eta gero, Real View navigazioa ere izango du kasu honetan, bale? Hemen ere, unek badauka ordaintzeko bertsio bat, bale? Badakizue ordaintzeko bertsioa izaten denean, doako bertsioak ez dauzkate aukera guztiak, beraz, gazoek ere kontuan izan, probatu aplikazioak, eta funtzio konkretu horiek beharrezkoak baldin bauzkazue, ordaintzeko bertsioa hartu beharko zenukete, bale? Beste aukera bat, Waze edo Waze, bale? Aurrekoaren antzekoa da, kasu honetan ez dauka autokaraban edo karabanentzako funtzio espezifikoa ez dauka, bale? Baina eskubiko irudietan ikusten duzun bezala, badago aukera adierazteko motorrean, kotxean, edo taxi batean edo bideatzen gauden, bale? Horren arabera berak gauzak ezberdinak kontuan izaten ditu guri bidea nolabait gomendatzeko. Bale? Baina badauka funtzio bat, zubiak eta pasatzeko eta toki estuak pasatzeko, bale? Nolabait, horrelako gauzak saihesteko aukera ematen dugu. Bale? Beraz, bidea kalkulatzeko momentuan, guk hori adierazten baldin dugu, bideo horiek saihestu egingo ditu. Bale? Kasu honetan ere, okerrez banago, mapak aldez aurretik deskarratu egin daitezke, konexiorik gabe erabiltzeko. Bale? Gazoiek beti mapak deskarratza garaian gomendatzen dizuet etxean edo wifi baten bitartez egitea, azken mapak normalean mega desiente izaten dira, bale? Eta, deskarratzeko arinago izaten da wifi bat erabiltzea. Beraz, nahi duzun bezala deskarratu, baina, nik wifi bidez deskarratzea gomendatzen dizuet. Bai aurreko aplikazioan bai honetan ere ikus dezakezuen mapan, ikono ezberdinak agertuko direla, bale? Hasieran aipatzen genuen zerbitzuak eta kanpinak, parkinak eta bilatzeko, aipatzen genituen aplikazioa, kasu honetan mapa hauetan ere, hauetako zerbitzu batzuk agertuko dira. Bale? Adierazita mapan gasolindegia, parkinak, kamioientzako edo autokarrantzako zerbitzuak ere agertzen dira, bale? Beraz, azkenen aplikazio ezberdinen kombinazio bat egin dezakegu nahi dugun informazio guztia bilatu ahal izateko, bale? Baliagarriak izan dezkeen beste aplikazio batzuk, gasolindegien prezioak begiratzeko aplikazioetan dezke, bale? Azkenean, bisitatzen dugun herrialden arabera, hauen prezioa asko aldatu daiteke batetik bestera, bale? Eta, hau ere, aldez aurretik pixkat planifikatzen baldun badugu, nondik norakoa zen planifikatzen baldin badugu, badakigu zenbat kilometro diren edo izango diren gutxi gora bera, eta horren arabera, gasolina botatzean noiz tokatzen zegoen gutxi gora bera kalkulatu dezakegu. Inguru horretan,
begiratzeko, aber, gasolindegirik badagoen, edo ez, eta ze ordutegi dauzkaten, eta abar, bale? Eta horretarako aplikazioak badauzkagu. Hauetako bat, GasOL aplikazio izan daiteke, bale? Aisialdirako ibilgailuetarako erregai espezifikoa duten gertuko zerbitzu guneak bilatzea. Eta erregai prezio eguneratua, geltokien kokapena zehatzak eta erabilgarri dauden zerbitzuak adierazten dizkigu, bale? Bertan eskubialdeko irudian ikusi dezakezue, adibidez, hasteko gasolindegaren konpainia edo enpresaren logoarekin, gero ze distantzira dagoen eta gasolindegiaren prezioare agertzen zaigu bertan, bale? Normalean, hemen ere, bi balore ezberdinen arabera ordenatu daitezke datu hauek, bat prezioaren arabera, hau da merkenetik garestira, eta bigarrengo distantziaren arabera, gertuenetik urrutienera dagoen gasolindegiaren arabera, bale? Kasu hauetan ere, bai aplikazio eta bai ikusiko dugun urrengo aplikazioa, gure GPS-aren baimenak eskatuko izkigu, nolabait, gure posizioaren arabera, inguruan dauden gasolindegi ezberdin informazioa emateko. Beraz, hor guk aukeratuko dugu zein baimenak eman edo ez. Beste aukera bat, Fuel Flash, aplikazio hau ere nahiko intuitiboa da, 60.000 zerbitzugune baino gehiago dauzka, Espainia, Alemanian, Austrian, Portugalen, Italian, Frantzian, erregaien prezioa nahiko eguneratua dago, eta erraztu gasolindegi ekonomia eta fidagarrien bilaketa. Kasu honetan arazo txiki bat aipatuko nukenik, eta iragarkiak dira, baina aplikazioa doainik da, baina hori kasu honetan irudietan ikus dezakezuen bezala, azpikaldean iragarki txiki bat izango dugu, beraz, hori bakoitzak baloratuko du azkenen beti bezala aplikazio asko dauzkagu gauza hauetarako, eta batez ere kontuan izan zein herrialde bisitatu behar dugun, erabil nahi dugun aplikazioarentzat, ze aplikazio guztiak ez dute izango herrialde guztitako informazioa, beraz, lehen aipatu dizuet, bai mapekin, bai kasu honetan aplikazio, gasolinako aplikazio hauekin, bai zerbitzu ezberdinak lokalizatzeko aplikazio hauekin, ez daukat herrialde guztietako informazioa, beraz, gazoiek kontuan izan planifikatzeko. Laburbilduz, autokarabanen mundu zirraragarrian autokarabanentzako bidai aplikazioak funtsezko aliatu da gira, Ez dira derrigorrezkoak, baina oso gomendagarriak dira modu honetan bidaiatzeko, azkenen bizitza asko errezten digutelako, funtsezko informazioa azkar eskuratzeko aukera ematen digute, zerbitzuguneen hautaketa pertsonizatua, guk behar dugun zerbitzugune hori topatzeko asko errezten dugu lana, azkenen danok ez daukate nolabait zerbitzu behar berdinak, ez da gauza bera kanper batean joatea, karabana batean, edo autokarabana batean joatea, autokarabana guztiak ere ez dira berdinak, eta karabanekin ere gauza berdinak gertatzen da. Beraz, denak ez dauzkate nolabait zerbitzu hauen behar berdina. Eta, kasu batzutan, zerbitzu ezberdinak aukeratu itzazkete, beste kasu batzutan, daukazuen kanperrarengatik edo daukazuen transporte honengatik, azkenean derrigorrez zerbitzu konkretu batzuk behartu zuen, eta aukera gutxiago dauzkazue. Beraz, behar dugun hori topatzeko, asko erreztuko digute gauza. Eta esperientziak partekatzea eta hobetzea. Azkenean hauetako aplikazio asko, horrelako bidaiak egiten dituzten pertsonen artean sortzen dira aplikazio hauek, edo bertan jartzen den informazioa azkenean bidaiariak jartzen dituzte, edo ematen dute informazio hori, eta zentzu horretan komunitateko sentsazio bat sortzen da, informazioa normalean, kasu horretan ere nahiko eguneratuta izaten da, ze azkenean danen interesarengatik
informazio hori jende askok nolabait beste guztiontzat bertan jartzen du, bale? Beraz, badakizue, lehen aipatu dizuet ere bai, aplikazio asko daude merkatuan horrelako bidaiak egiteko, aipatu ditugunak azkenean, ezagunenak izan daitezke hemen inguruan, edo gehien erabiltzen diren horietakoak dira, bale? Baina gehiago ere badaude, beraz, bakoitzaren beharren arabera, agian hauek baino erabilgarriagoak diren beste aplikazio batzuk erabiltzen dituzue, bale? Beraz, horiek ere komentatu nahi baituzue eta hurrengo baterako kontuan izango ditugu hauek komentatzeko, bale? Zalantzarik ez daukazuenez, hemen utziko dugu gaurkoz, badakizu astero itzaldi berri bat daukagula, hurrengo astean gure txakur, katu edo hauekin bidaiatzeko merkatuan dauden aplikazio batzuk komentatuko ditugu, bale? Horrelako bideiak nolabait pixkat gure kasu, orain aipatu ditugun kasuan bezala, informazioa lortzeko bazkenen errazteko, bale? Dauden aplikazioiek aipatuko ditugu. Bale? Besterik gabe, hemen utziko dugu gaurko itzaldia, bi esker gure itzaldian egotegatik, eta hurrengora arte. Agur!